Kaixo guztioi, gai berri batekin hasten gara, higidura harmoniko simplea, bideo honetan sarrera egingo dugu, gaia hobeto ulertzeko edo behintzat testuinguru jakin batean jartzeko. Lehenik eta behin gogora ekarriko dugu zer den sinematika. Sinematika da fisikaren adar bat, eta honekin ulertzen dugu objektuak nola mugitzen diren. Horretarako agertzen dira zenbait aldagai eta hauei deitzen diegu aldagai sinematikoak. Posizioa, abiadura, azelerazioa, eta hemen parentesi artean jarri dugute esateko, azkenean guri interesatzen zaiguna da zenolako menpekotasuna daukan denborarekin. Hau da, posizioa ea zelen aldatuko den denborarekin, baita ere abiadura eta baita ere azelerazioa. Problema hauek epatzen ditugu hiru dimentziotan, zeinetan posizioa R vektorerekin adierazten dugun, edo dimentsio bakar batean, eta dimentsio bakar batean gaudenean, ez ditugu vektoreak erabili behar guztia dimentsio berdinean gertatzen delako, eta orduan R jarri barrean isa jartzen dugu. Isa jarri barrean Y-koa jarri genezake? Bai, batzutan sistemak mugituko dira mugimendu horizontalean eta beste batzutan vertikalean. Dena den, beti jarri dezakegu isa eta horrela ez gara liatzen, eta ez dugu pentsatu behar vertikalean edo horizontalean gauden. Bai, posizioa, abiadura eta azelerazioa dimentsio bakar batean. Eta zer gertatzen da sinematikarekin? Azkenean, fisikariok saiatzen gara nolabaiteko mugimendu unibertsal batzuk erabiltzen, bai, eta saiatzen gara gauza guztiak sailkatzen hoiekin, eta hoietariko batzuk ezagunak egin bazaizkizue. Bigarren batxilergora heldu arte, ikusi dituzu higidura mota ezberdinak. Bigarren, hirugarren debeatzen hasten gara ikusten errezenak, higidura zuzen uniformea, abiadura konstantarekin, geroago ikusten dugu higidura zuzen uniformeki azleratua, agertzen zaigu osagai kuadratikoak, eta horrek pizkatxo bat, nahaztatzen ditu gauzak, agertzen dira bigarren mailako ekuazioak. Ondoren, normalan ikusten da higidura parabolikoan ardatz batean daukagu higidura zuzen uniformea, eta beste ardatzean daukagu higidura zuzen uniformeki azleratua. Hauetako bideo asko daude kanalean ulertzeko, eta baita ere higidura zirkularra. Higidura zirkularrean, alde batetik genuzkan aldagai linealak, beste alde batetik aldagai angeluarrak, aldagai lineal eta angeluarren arteko konexioak agertzen ziren, eta batzuetan higidura zirkularra izan zen konstantea, azleratua, denetarik. Baina pizka bat hau laburtzeko orain arte, printzipioz jakin barko genukena. Eta hauek dira ezagutzen genituen higidurak. Gai honetan sartuko dugu higidura berri bat. Baten antza izatekotan zirkularrarekin nolabaiteko konexioa dauka. Zertxo baita ez asko, baina konexioa dauka zirkularrarekin. Eta higidura berri honi deitzen diogu higidura harmoniko simplea. Higidura harmoniko simplearen laburketa HHS izango da. Eta, higidura honen adierazpena bere posizioa denboraren menpean itxura hau izango da. Sinu bat agertuko zaigu, zenbaki bat bider sinu bat. Eta sinuaren barruan, argumentuan, hemetik aurrera fasea dituko duguna, agertuko da zenbait gauza. Honi ditzen zaio amplitudea, honi abiadura angeluarra, hasierako fasea, eta gai honen helburua azkenean da menperatzea ekuazio hau eta ulertzea zer esan nahi duen gauza bakoitza, baita ere, hau bezalako adierazpenak, hau da, funtzionen adierazpen grafikoa. Sinuak azkenean itxura honetako olatuak bezalakoak hasten dira zerotik, handitzen dira, zerora bueltatzen dira, negatibo bihurtzen dira, eta etengabe horrelako irudi bezalako periodo bat egiten dute, eta periodiko bat etengabe berdina. Fijatzen bazarete balio maksimoa izango da, minimoa minusa, eta zerikusia dauka honekin, goratu sinuaren balioa gehienez jota plus bat izan daitekela, eta gutxienez minus bat, beraz, plus bat biderra bere balio maksimoa plusa izango da, eta bere balio minimoa minusa. Baina gauza guzti hauek joango gara gaian zehar azaltzen eta gero ariketetan agertuko zaigu. Zer da ulertu behar duguna, non agertzen zaigu hau? Hau agertuko zaigu, malgukiak ditugunean, penduloetan, hemen penduloa asteriskoa jartzen diogu, penduloan hau bakarrik gertatuko da, osilazio txikiak gertatzen direnean. Osilazio txikiak esan nahi du, osilatzen duenean, baina bere ardatzetik nahiko gertu. Ez osilazio handiak agertzen direnean, penduloa ja ez da izango higidura harmoniko simplea. Aldiz, malguki vertikala eta malguki horizontala, azkenean fijatzen bazarete, pilotaziko da hemen, euskurtu dugu bere malguki, orduan txikiagotu dugu bere tamaina, eta baina eskatzen dugunean, jeitziko da, gero berriz igoko da, eta azkenean hau bezalako higidura bat
deskribatuko du. Azten da gora joaten, bera joaten, hau antzerako parezido. Hemen daukagu malguki bat, bultzatu dugu kutxa barrurantz, eta eskatzen dugunean, hasiko da hau bezalako igidura bat egiten, baina hau bukatzen duenean berriz ere hurbilduko da, eta azkenean bere itxura deskribatu dezakegu hau bezalako ekuazio batekin. Helburua funtzio hau, grafiko hau, eta egoera fisikoa haien artean oso ondo ulertzea, letra bakoitzak zera dirazten duen egoera fisikoan, zenolako eragina daukan grafikoan, 1, 2 eta 3 kontzeptuak haien artean ondo erlazionatzea, hori izango da gure helburua.